Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Eta ongi etorri egun ez egun Iruñerriko hotxak eta zaratak saiora. Uztailak 26 dugu gaurkoa osteguna eta horregatik egustegunero egiten dugun moduan parlamentarien erantzunak ekarriko dizkizuegu. Astero parlamentuan parlamentura goaz eta pilpilean dauden gaien bat edota gaurkotasun gai bat eramaten dugu. Galdetzen diegu parlamentariei izen nolako iritzia duen haien alderdiak eta beraiek azaldu egiten digute. Aste honetan, aurten uda hau gobernuaren, Nafar gobernuaren hirugarren uda da, hirugarren urtea, eta horren inguruko ebaluaketa bat egitea eskatu diegu. Ebaluaketa eta galdera ezberdinak, gero ikusiko duzue. Horren horretaz gain, ere gaur Iruñerriko hotxetan, atzo, Konpainia Plazan Iruñean, bideko dantzak deritzon ekitaldia ospatu zen. Bertan laburrats taldea, Nafarroako dantzarien biltzarra eta aizaldi barkatu gaiteroak izan ziren. Batez ere peregrinoei zuzendutako ekintza izan zen, dantzak hemengo folklorea irakasteko, zen olako dantzak pausuak erakusten zieten eta bar eta gero musika eta noski baietz dantzaldia izan zen. Eta han bertan egon ginen baita gu ere. Zuek gurekin gelditzen baldin bazarete, ikusteko aukera ere izango duzue. Eta horren ondoren gaur elkarrizketetan bi izango ditugu. Biek baztanekin zerikusia daukatenak. Lehendabizikoan Patxiku Irisarri izango dugu gurekin, Baztan Bidasoa Turismo Elkargoko presidentea, eta zenolako bisita gidatuak prestatu dituzten azalduko digu. Ondoren Eneko Gamarra pilotaria izango dugu, zesta puntako pilotaria da, eta aste honetan Elizondon ospatuko den, igandean ospatuko den, Sistara zirkuituaren bigarren jardunaldiari buruz hitz egingo dugu. Bertan parte hartuko du Enekok, eta horri buruz eta baita kirolari buruz ere hitz egiteko tartea izango dugu. Orain hasiera emango diogu gaurko saioari, gaurko efemerideekin. Gaurko efemerideak 19 eta 20. Mendekoak dira. Lehendabizikoa 1887. Urtekoa. Lazaro Zamenhof, doktore Rusiarrak, liburu edo obra bat argitaratu zuen eta bertan hizkuntza berri baten proposamena egiten zuen. Obran ezizen batekin sinatu zuen lan hori. Doktoro Esperanto ezizenarekin, doktore itxaropentsu euskaraz izango litzatekeena. Eta hizkuntza horrek gakoa zen nazioarteko mundu osoan erabiltzeko hizkuntza bat izango zela. Esperanto hizkuntzari buruz ari zen alegia. Urrengo efemeridea 20. Mendekoa lehen aipatu den bezala 1946. Urtean gertatu zen Alemaniako Nurenbergeko hirian. Nurenbergeko epaiketak eman baitziren. Bertan Jackson fiskal estatubatuarrak akusatu nazi guztiak zigortu egin zituen 12 milioi pertsonen heriotza leporatuz. Hauek dira uztailak 26 utzi dizkigun titularrak. Nafarroako familietan oporrak pasatzera etorri diren 84 Saharako aurrei, harrera egin die Uxue Barkos lehendakariak. Nafarroako gobernuak ordainsarietan egin beharreko 1,5%-ko igoera abuztuko nominan aplikatuko du. Langile guztiek 0,25%-ko igoera osagarria jasoko dute eta batzuek 0,30% gehiagokoa. Iruña osorik bisita gidatuek 1700 plazatik gora eskaintzen dituzte, hizkuntza ezberdinetan. Hiriko berezitasuna islatzea bilatzen dute.
Abiadura handiko trenaren inguruan Ayerdi lehendakari ordeak Nafarroako interesak defendatu behar direla azpimarratu du. 13,5 milioiko gastua onartu da nekazaritza ustiategietan inbertsioak egiten eta nekazari gazteei instalatzen laguntzeko. Guazen orain gaurko egunkarietako azalak birpasatzera. Diario de Navarra egunkariaren lerroburu nagusian, 2018an gorakada berria dela eta funtzionario nafarrek batez beste 600 euro gehiago irabaziko dituzte. Azpian argazki bat dugu, Nairo Quintana edo Tunjako Leoia txirrindulari kolombiarra ageri da. Quintanak marru egiten du turrean izenburuak laguntzen du argazkia. Diario de Noticiasera pasako gara. Lerroburu nagusian hau irakurri daiteke, soldata publikoen igoera Nafarroan 18,76 milioi euro. Ezkerrean azaleko irudian zute bat ikusi daiteke, nahitako zute batek zizur nagusia ikaratzen du izenburupean. Ea zer daukagun garan. Lerroburu nagusian hau ageri da. Puigdemontek orain Errepublikaren konsela sustatzean jartzen du arreta. Atzo Baionako bestak hasi ziren eta hori da garako argazkiak erakusten duena. Alboan eskuinean titular hau dago. Baionak dagoeneko jaiaren giltzak ditu. Edabide Euskaldunekin amaituko dugu eta hau da berri egunkarian daukaguna. Goikaldean azaleko argazkian Baionako jaien hasiera ikusi dezakegu ordainik gabeko bestak gogoan izenburupean. Bekaldean gainontzeko albiste edota edukietan, lehendabizikoan argazki bat ere ipini dute eta hor jazaldi festivala edo jaialdia agertzen da. Donostiak badu jaza izenburuarekin. Alboan eskuinean zutabe bat daukagu eta goian lehendabiziko berria. Euskal Ontziolek jasotako laguntzak itzuli behar dituzten berriro azertuko du justiziak dio lehendabizikoak. Horren azpian Belgikara itzuliko da Puigdemont etzi Errepublikaren kontseilua martxan jartzeko. Bekaldean hirugarren albistean 543 euroko isunak HTaren kontra mehatzean sartzeagatik. Eta bukatzeko ondoan iskin batean eskuinean ondarea Paleolitoko aztarna berriak Mendaron. Egun aurrera, aste honetako agenda ezagutuz. Uztailaren 31 arte kondestableko atarian, Legozko Sanferminak aurkeztuko dizkigute. Sanferbrik 2018 Legozko iruindarrak izenburua daukan erakusketarekin. Udaletxe plaza eta entzierroa ikusi daiteke guztia Legoz eginda. Abuztuaren 28 arte kondestable jauregian final aurreko Sanfermin kartelak ezagutzeko aukera ere izango da. Sarrera librea da. Jimmy Barnatan and the Cuckooners musika taldeak gaur kontzertua eskainiko du arratsaldeko 8:00 Zaldi Zuriaren txokoan Iruñean. Doakoa. Gaur gaueko 10:00 eta 4:00 Baluarte jauregiko teilatu 4:00 Gris pelikulaz disfrutatzeko aukere izango da. Sarrerak 6 euro balio du. Era berean, larun batean, ordu berean eta leku berean, gaueko 10:00 eta 4:00 Baluarte jauregiko teilatu 4:00 La La Land pelikula eskainiko da. Sarrerak ere 6 euro balio du eta horretaz gain ere suin saio bat izango da sarrera ordaindu duenak horretaz disfrutatzeko nahi baldin badu. Abrir micro. ¿Esto va a ser siempre así? Creo que sí. Bukatzeko igandean goizeko 11:00 jeitzen jardunaldi gastronomikoak, bisita gidatuekin, tailerrekin, dastaketekin eta bar.
Goizean lanbroa eta lainoa agertuko dira, zerua partez lainotuta egongo da. Arratsaldean lainoak ugaritu egingo dira, zerua lainotsu geratu arte. Arratsaldean bero lainoak garatuko dira eta baliteke zaparrada txiki ertain eta trumoitsua botatzea. Norabide aldakorreko haizea ahula ibiliko da, hego osagaikoa nagusituz. Arratsaldean ipar mendebaldeko haizea ahul bizia ibiliko da. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Ostiralean zerua tarteka lainotsu egongo da eta arratsaldean lainoak ugarituko dira. Ipar osagaiko haizea ahul bizia ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksimoak gutxi jaitsiko dira. Albisteekin jarraituko dugu saioa. Noain herria lehenengo. 2018 urteko jarduera ekonomikoen gaineko zerga borondatez ordaintzeko epea uztailaren 31an itxiko da. Data horretatik aurrera, uztailaren 31atik aurrera, zorrak agentziak segutibora bidaliko dira aldez aurretik abisatu gabe eta gainkarga bat aplikatuko da. Bestalde, noainekin jarraituz, abuztuaren 16an eta 17an, 16 eta 30 urte bitarteko emakumezkoentzat autodefentsa tailer bat burutuko da. Goizeko 10 terdietatik eguerdiko ordu batak terdiak arte iraungo du eta noaingo polikiroldegian gauzatuko da. Apuntatzeko edo izena emateko, Centro Joven de Noain @gmail.com elbidera idatzi, 9980-584 telefonora deitu edota gazte zentroa jo daiteke. Hau da guztia Noain herrian, uartera joango gara orain. Uarten jai busa edo boi ibengo esaten dena eskaintzen da Nafarroako erdi ezberdinetako bestetaz era seguru eta ekologikoago batetan disfrutatzeko. Pasaden asteburuan lehendabizikoa irten egin zen Urdanizera eta aste honetan beste bat abiatuko da Elizondora. Abuztuari dagokionez, Lizarra, Zubiri eta Agoitz bisitatuko dira eta irailean Eugi eta Larrasoainaren txanda izango da. Era berean, uarteko jaietaz disfrutatu nahi duen edozeinek edozeinentzat autobus zerbitzu hau eskainiko da. Tartean abuztuaren 26an uarteko laugarren elkartasun krosa ospatuko da. Martxa hau adin guztiendako da eta parte hartzeko izena eman behar da aldez aurretik crossuarte.com webgunean. Epea 15ean itxiko da. Oltzako zendearen txanda. Uztailaren 27an bihar ostiralarekin gazte eguna ospatuko da Oltzako zendean. Bazkaria, jokua, kafaria eta kontzertuak izango dira besteak beste. Iruñetik gainera autobusak jarriko dira, bus geltokitik orduro laurden gutxitan aterako direnak. Honen arira urrengo egunean herri bazkaria egingo da Arazturiko igerilekuetan. Izango da uztailaren larun bat honetan. Bazkidearen eguna dela eta egingo da, menua Oltzako zendearen weborrian ikusi daiteke eta erreserbak egiteko 9848-317 telefonora deitu beharko da. Bukatzeko goazen Iruñeko berriak ikustera. Irailaren 8an larun batarekin, 1308 pertsona administrari ofizialak izateko frogak gauzatuko dituzte. Iruñeko udalak onartutakoen zerrenda zintzilikatu egin du pamplona.es webunean, udalaren webunean alegia. Udalaren taulan ere aurkitu daiteke aipatutako zerrenda hori. Bestalde, Baionako jaiak direla eta Iruñeko udal korporazioa bisita egingo dio iparraldeko hiri honi. Iruñeko egunean izango da igandean. Honez gain, jubilatuen eguna dela eta bihar ostiralarekin jubilatuen ordezkaritza batek hiria ere bisitatuko du. 1960 urtetik anaitasuna ospatzeko egingo da. Gaur Zitadelaren erakusketa aretoak ireki dira berriro ere. Mistoen pabilioia izan da lehenengoa, gainontzekoen irekiera aurrerago emango da. Gauzak honela, Mistoen pabilioiak eszenas, akzion y representación erakusketa aurtuko du irailaren 9ra arte.
Ostegunean, gaur Zabalguneko auzoaren unitateak Iruñean arreta gehien egiten duenak, bere bulego erreformatuak irekiko ditu berriro ere. Egindako obrei esker, leio gehiago izango dira edo badaude dagoeneko fatxadan. Ez hori bakarrik, klimatizazio instalazioak aldatu dira eta beste moldaketa batzuk egin dira legediari eta pertsonen beharrei egokitzeko. Parlamentuko galderekin jarraituko dugu. Astero parlamentariei pilpilean dauden gaiak edo gaurkotasun gaiei buruz galdetzen diegu eta aste honetan gobernuaren ebaluaketari buruz edo ebaluazioari buruz galdetu diegu. Geroa Baik eta UPNek erantzun digute. Geroa Baik oso ebaluaketa ona egiten du hiru urte hauetaz. Azken finean, 2015ean lau erakundeen arteko akordio programatiko bat lortu genuen eta hori ere aurrera pauso galanta izan zen, oso garrantzitsua, eta akordio programatiko horri esker eta gobernuak egindako lanari esker eta noski lau erakundeon arteko lanari esker guretzat Nafarroak azken hamarkadetan izan duen unerik egonkorrena, lasaiena eta positiboena eman du. Eta beraz, gure ebaluak eta guztiz positiboa da. Bueno, alderretik egiten dugun irakurketa da, batez ere ez, kudeaketaren inguruan ikusten dugu zergak igo egin direla Nafarroan, eta berriz ez dugu zerbitzuak hobetu ez direla ikusten dugu, ez? Bestetik orduan, erdiko klasiak gehiago ordaintzen ditu, zerga gehiago ordaintzen ditu, baina zerbitzuak ikusten dugu ez direla hobetzen, batez ere, hor ikusten dugu, ez? Bai hezkuntzan eta bai osasun bidean ikusten diren polemika guztiak horrela erakusten dute eta alde horretatik ikusten dugu gauzak hobetu dezakegula, ez? Bestetik ere, Javier Espartzak azaldu zuen, ez? Hizkuntza politika batez ere Nafarroa zatitzeko erabili dela edo behintzat horretarako erabili dela eta berriz ikusten dugu elkar bizitzea indartu egin behar dela, ez? Hiru urte hauetan akordioaren bitartez egin dugu lan. Lau erakundeon arteko akordioaren bitartez, dialogoaren bitartez eta akordioa bilatzeko asmoz, eta gehienetan akordio hori lortu eginda. Egia da, hainbat gauzatan, hainbat puntutan, ez dugula adostasunik lortu edo ez dugula adostasunik garatu, baina dialogoa, negoziazioa eta adostasuna horiek izan dira gure politika egiteko gure tresna esango nuke bakarra. Eta batzuek behintzat besterik esaten badute ere, Geroa Bairen ustetan hitza, dialogoa, negoziazioa eta akordioa dira politika egiteko dauzkagun tresna, ez bakarrak, baizik eta gainera, hoberenak. Horri eutxiko diogu eta datozen hilabeteetan, faltaden urte honetan, legealdia bukatzeko faltaden urte honetan ere, bide horretatik segituko dugu. Azaldu bezala, kudeketaren aldetik ikusten dugu gauzak hobe dezakegula, ez? Eta horregatik, gure alderritik beti danik esan dugu azpiegiturako betu egin behar direla, hor ikusten dugu abiadura handiko trenaren alde egin den apustua UPNetik, ez? Eta bestetik ere, Nafarroko ubidea hobetzeko egin diren kudeaketa guztiak, ez? Azpiegiturako betu behar direla pentsatzen dugu, gero bestetik ere zergak murriztu daitezkela ikusten
ikusten dugu, batez ere, bueno, beste aldetik, bueno, ingresuak ere hobetu dezakegulako, ez? Lehen ere aipatu genezaken, ez? Zergak handitu egin direla eta berriz ingresua hobetu arren ez ditugu ikusten, bueno, ba zorra murrizteko kudeaketak, ez? Hortik pentsatzen dut ere gauzak ere hobetu egin daitezkela eta hori ere ba eskatuko dugu eta batez ere Nafarroa ekonomikoki ba atraktiboago egin batez ere ba bueno inbertsioak erakartzeko eta bueno lana batez ere bueno ba erakartzeko, ez? Hori azken finean da jendeari gehien ba kezkatzen zaien gauzak eta uste dut ba enplegu aldetik ere gauzak ere asko hobetu daitezkela. Ba ez dakit, ez daukat erantzunik, badakit gu baino aberatsagoak eta diru gehiago daukaten erakundeek, ba badituztela inkestak eta hola, guk ez daukagu. Guk espero duguna, geroa bain espero duguna da, ba beno, Nafar gizarteak ontzat emango duela, ontzat ematen ari dena eta ontzat emango duela gobernuak egindako lana eta gure itxaropena ba ona da noski gure alderditik esan nahi dut guk uste dugu geroa baik emaitza onak lortuko dituela ikusiko dugu ze gertatzen den beste hiru erakunderekin eta 2015ean esan genuen bezala gu irekita gaude akordio zabalago bat lortzera hots guk begionez ikusiko genuke alderdi Nafarroko Alderdi Sozialistak aurrera pauso bat emango balu eta noski aldaketaren taldera etorriko balitz beste lau erakundeekin. Hori beren eskuetan dago. Guk argi eta garbi daukagu aldaketan sakondu egin behar da. Asko falta da oraindik egiazko aldaketa hori gauzatzeko eta sakontzeko eta aldaketa sakon horretarako laurok gara beharrezko eta Alderdi Sozialista gurekin etorriko balitz ba oso positibotzat joko genuke. Hori bai. Nik betik esaten dut aldaketa posible izan dela, geroa bai izan zelako oposizioko, orduko oposizioko taldeen artean boto gehiena lortu zuena izan zelako. Bestela, beste hiruretako norbait aterako balitz gu baino boto gehiagorekin aldaketa askoz zailagoa litzateke. Beraz, espero dezagun, ba, Nafar gizarteak hau kontutan izatea eta 2019an emaitza bera ematea. Hots, geroa bai izatea, lau taldeon arteko boto gehien lortuko duen alderdia. Bueno, ni pentsatzen dut eta gainera azkenaldian ikusi dugu inkestak esan ditzaketen gauzak oso desberdinak direla, ez? Denbora asko falta da horretarako, baina gure alderditik batez ere Nafarroan gauzako betzeko lan egiten dugu eta batez ere normal iruditu daitezkeen moduan, ez? Ba batez ere gobernua berreskuratu ahal izateko, ez? Horretarako egiten dugu lan eta batez ere Nafarroen interesen alde lan egiteko. Hori da uste dut alderdi guztiek izan behar duten espiritua eta horretarako lan egiten dugu. Beno, ia abuztuan gaude, abuztua da parlamentuak oporrak hartzen dituen hilabetea. Egia da, ba alde egiten dugula, ikusten duzue, ba zenolako, fin, kolorea daukadan nik ere, egun batzu Ortizar ibili naiz, beste parlamentariek ere gauza bera egin dute, eta naiz eta parlamentutik urrun egon, edo Iruñan bertan gelditu, lan politikoa ez da gelditzen. Beti ari gara, ba, gauzei bueltak ematen, asmakizunak egiten, ideia berriak sortzen, akordioak lantzen, eta batzutan entzuten da, politikariek zenbat opor dauzkate eta hola, ni gauza bat esan nahi dut, mediku lanean ari nintzenean, orain baino opor gehiago nuela. Eta hala eta guztiz ere, orduan ere guztiz beharrezkoak ziren. Denok behar ditugu atxeden aldiak, beraz, bai Nafar gizarteari, bai Nafarrako parlamentariei, disfruta dezatela oporraldi hauek eta irailean berriz gogor lanari. 11.000 lan daukagu eta.
gure alderdian kezka handia eragiten gaituela, batez ere Davaloren inguruan ezagutzen ari garen guztia, ez 2,6 diru publiko edo diru laguntza dagoela aipatzen da, eta horren inguruan bueno, ba, gauza gehiago argitu behar direla pentsatzen dugu. Arakin laguntzaile eta urdaitegi laguntzaileak behar dira astelenetik larunbatera kurrikuluna bidali mailen.selekzion@diagro.com helbidera. Jangela arduraduna behar du jaso ikastolak dietetika nutrizion esperientziarekin eta lehen arreta titulazioarekin, ordutegia goizeko 9:00-tik arratsaldeko 3:00-etara. Kurrikuluna bidali xagirre@jasoikastola.net helbidera. Erizaina behar da, ordutegia, arratsaldeko 3:00-4:00-etik gaueko 10:00-etara lanaldi osorako, kurrikuluna bidali ikersanchez@elcorteingles.es helbidera. Arakin urdaitegi sekziorako 2 langile behar dira, kurrikuluna bidali ikersanchez@elcorteingles.es helbidera. Ezgaitasun psikiko duten personen zainketarako 5 teknikari behar dira asteburuak eta ordezkapenetarako. Sarrigurenen kurrikuluna bidali recepcion.lasaias@domusbi.es helbidera. Altzari muntaketarako langilea behar da goiz eta arratsaldez lan egiteko, kurrikuluna bidali naiara.cambra@randstad.es helbidera. Ingelera eta arabiarra hizkuntzak dakien administraria behar da, lan ordutegia goizeko 9:00-tik arrasleko 3:00-4:00-etara. Urteko soldata gordina 19.500 €, kurrikuluna bidali irunaempleo@irunaempleo.com helbidera. Elektrizista behar da lanaldi osorako goiz eta arratsaldez, 1.100-1.200 € soldata gordina hilean, kurrikuluna bidali irunaempleo@irunaempleo.com helbidera. Gozogilea behar da txandaka lanean aritzeko astean egun bat libre, kurrikuluna bidali estibaliz.prieto@nortempo.com helbidera. Ozkailu eta klimatizaziorako teknikaria behar da, kurrikuluna bidali sonia.jimenez@randstad.es helbidera. Kamioi trailererako gidaria behar da, nazioarteko ibilbideak egiteko, kurrikuluna bidali goikogar@hotmail.com helbidera. Arazurin txanda kantolatzeko arduraduna behar da, lanpostuaren inguruko xehetasunak eta kurrikuluna bidali i.ezkurra@tasubintza.com helbidera. Gaia jarriz responsable turno Arazuri. Terrazetarako zerbitzaria behar da gutxienez 3 hilabeteko esperientziarekin, 1.100 € soldata hilean, kurrikuluna bidali sagrario.angiano@asaudicon.com helbidera. Menpekotasun personak zaintzeko 2 langile behar dira, udako denboraldirako, kurrikuluna bidali rrhh@amabir.es helbidera. 2 autobus gidari behar dira lanaldi erdirako, kurrikuluna bidali 2018konduktor@gmail.com helbidera. Gizarte integrazio programetan lanerako 3 hezitzaile behar dira, asteburuak, jaiegunak eta gaueko txandak egiteko, lanaldi erdirako, kurrikuluna bidali selekzionpersonal@gmail.com helbidera. Xaloa Telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ernera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte
amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo-goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Doneztebe.